Iop, saretik natorren barritxun hau zue. Sarean nago, sarea da nire eremua, eta zuek sarean bahal zabiltzate, ondo etorriak gure webgunera, Azkue Fundazioaren webgunera. Euskararen islada sarean guztion artean zabaldu behar dugu. Gure hizkuntza zahar berritua sustatzen laguntzeko prest? Bai ezta, argitaratu, zabaldu, partekatu, euskara sarean josten. Hori da nire bete beharra. Zuek ere nirekin bat egin nahi baduzue, euskararen etxean nago, euskararen interpretazio zentroan, gure euskerari buruzko edukiak zabaltzen. Non, saninazion, zatozte ni eta ni bezala euskararen alde egiten duten beste asko ezagutzea. Zure zain gaude, ni euskararen alde, bera ere bai, bai eta hango ere. Eta zu, euskararen alde altzaude, egizu bat keinu bat, azaitez berehala euskarari keinuka! Thank you.